gainguru honetara. Gaur egun guztira, 307 presok osatzen dute Euskal Preso Politikoen kolektiboa, eta horietatik guztietatik 86 dira emakumezkoak. 86 emakumezko preso horiek, 37 kartzelatan dauzkate sakabanaturik, bakar bat dago Euskal Herrian. 54 dauzkate Espainian eta 31 Frantzian. Eta 86 horietatik 7 umea daukate beraiekin kartzelan, baina horretaz gain badira baita ere umea kanpoan daukaten 15 15 daude Espainiako kartzeletan eta 5 Frantzian. Eta 86 emakume preso euskal preso politiko inguru horien hitz egiteko, bueno, emakumea eta kartzelaren gaiari helduko diogu gaur, eta horretarako ditugu gurekin Olatz Dañobeitia, Larraitz Ugarte, Ainhoa Gutiérrez eta Irati Tobar. Bueno, Tobarrekin hasita, 2011ko martxoaren 30ean atxilotu zuten Hendaian, eta Muretz Eizetzeko espetxean izan zuten preso hilabete. Estraditatu egin zuten Espainiara, eta Soto del Rego espetxean egon zen 2012ko Uztailaren hiruan askatu zuten arte, Bernetean askatu zuten arte, guztira 15 hilabete egon zen preso. Ainhoa Gutiérrezekin jarraituta, Ainhoa Gutiérrez Birritan izan da atxilotua, 1977ko irailaren 24an, eta 2 urte egon zen preso preventibo. Behin kanpoan zela aurra izan zuen, 2002ko urtarrilean barkatu, Bilbon izan zuen, eta tartean zigorra atera zenez, umeak 4 hilabete zituelarik Ipar Euskal Herrira joan ziren bizitzera. Abendu horretan atxilotu zuten, 2002ko abenduan, 2003an barkatu, estraditatua izan zen Espainiara, eta 2005ko irailean azker geratu zen. Guztira 5 urte egon zen preso, eta horre izan zuen kartzelan berarekin urte zituen. Olatz Dañobeitia, Birritan atxilotua izan da, 2001ko martxoaren 6an Nahikako kide izatea egotzita, eta 2007an espetxeratu izan zen berriro 6 urteko zigorra bete zezan. Guztira 6 urte eman ditu Espainiako kartzeletan. Eta Larraitz Ugarte zuzenbidean lizentziatua da, mugimendu feminista militatu du, eta kartzela eta emakumeari buruz zenbait ikerketa eta lan egin ditu. 2005ean, kartzela bera gertutik ezagutzen du, 2005ean aurra izan baizuen orduan kartzelan zegoen bere bikotekidearekin. Eta gaur egun, Gipuzkoako Foru Aldundiko Azpiegiturak eta Mugikortasun Saileko diputatua da, eta erakunde horretako bozeramailea baita ere. Orduan, besterik gabe ekingo diogu, gure asmoa da printzipioz, ordu eta erdiko saio bat egitea, ordu betez izango dute beraiek, eta gero ordu erdiko igortzeko dugu zuen galderei erantzuteko, eta hartara baderen artean eztabaida dinamiko eta mamitsu bat egite aldera. Orduan, besterik gabe, hasiera emango diogu, sistema patriarkala nola egituratzen da kartzela sisteman, hau da, atxiloketa bertatik eta inkomunikazio goberan gertaitezken torturetatik, nola gauzatzen da emakume presoaren zapalkuntza? Guztak, ikusten duena da, sistema patriarkala bera zela gauzatzen da, baino, nik ikusten dut kartzela eta kartzela atxiloketako momentutik hasita, orokorrean, dala eraikuntza bat, oza, sistema patriarkalari berari erantzuten dira, oza, sistema patriarkaletik urtean dara, ez? Eta, beraz, sistema patriarkalak, ez? Nola generoaren araberako banaketa bat egiten du, ez? Emakume generoa, gizon generoa, emakume hori behagozten dugu, ba hori, ez? Ba, afektibidadea lantzea, zaintza lanak egitea familian eta lagun artean, edo entorno ezberdinetan, apaltasuna, gozotasuna, sumisioa, agresibidade eza, ez? Osa, horokorrean hori da, niotez, kalean behar, jendartean edo gizartean egozten zaigun rola, ez? Aldiz, ba, bueno, gizonezko generoari, ba, ez? Inkotasuna, agresibitatea, indarra, autosuficientzia, ez? Banaketa hori badago, ez? Horan, nik ikusten duena, edo, bizi izan dudan moduan bentsa da, kartzelak, osa, hau da, bera sistema horrek ez du horrek ikusten emakume batek delitu bat egin dugula. Da, bueno, gure kasuan beraz, militante politikoak izan algarela, ez hau da, zure eremu privatu dituten, eta zure herriarekin edo
ez, konpromesu bat hartu alduzunik, ez, konpromesu publiko bat, espazio publiko horretan aritu alzarenik, ez, eta beraien, ba, bueno, mentalitatearen barruan, ba, delitu bat edo gaizkia edo nahi den bezala egin alduela berez emakume batik, ez, da, rol horretatik kanpo dagoelako, ez. Orduan, nik kartzela onan sentitu izan dut, dala leku bat, ez dago na emakumearen entzako pentsatuta, oda gizonezkoaren entzako bakarri dago pentsatuta. Orduan, momentu batean sentitzen zara, ba, bueno, ez leku batean, leku fantasma batean, nun esen aurrek usten zure presentzia. Eta, bastakitez, basarri hori bakide sarrekin daitze ginda, ba, kartzela sarretan adibidez, emakumeak hasi ziren sartzen, ba, lengo enfermerietan, lengo armazenetan, ez? Hau da, horrela eman zen, ez? Geroago, baina beste makrokartzela hauek ere zituztenean, ba, ere bai kontemplatzen dira moduloak emakumentzako, inkluso gaur egun ja ameentzako, edo badaude, bueno, nik estatu espainola zitzen ingo dut, hori bakarrik esagutu dut lehenko pertsonan, ez? Baina, eta badaude emakumentzako kartzelak eraikita ere, ez? Da, ni horietako batean bego nintzen, nabilan. Baina da ere, egitura, ez da aldatu zer, ez? Naiz eta moldaketa horiek egiten joan diren alabear ez, ez? Baina egitura ez da aldatu, ez? Eta nik uste dut hori atxiloketatik be, oza, buruak bizi dela, ez? Azken finean, zun rol hori apurtu duzu, gizarteak jarri zun rol hori apurtu duzu. Eta hori da, nik uste dut hori zigort, hori dala zigortzen dana, ez? Eta esate baterako, ba, ez dakit, ez? Ba, bueno, ez, komisaldegi testuinguruan ematen diren mehatxuetan edo interrogatorioetan, etengabea da, alaba txarra zara, edo bikote txarra zara, arreba txarra zara, edo inoiz ez duzu horrik izango, ez? Osa, nola bai, etengabe rol hori apurtu izana asko zigortzen da, ez? Hori alde batetik. Eta beste alde batetik dago be bai, agian ni nire kasuan ez duen horien beste bizi, baina gero bakidekin eta patioan da, bueno, ez, ba, tortura, bueno, azkenan batak besteari kontatzen dio, ez, ba, bizipen ezberdinak, dago aitortza politiko hori, ez, da, militante bezala errekonozitzea, ez, hau da, ba, zu sartu zara politikan edo, bueno, kartzelara amazaituen antolakunde horretan, edo bikoteagatik, ez, edo nolabait antolatzen horretan, ba, hori ez. Osa, nolabait egoztea, ba, bueno, sukaldari lanak egiten zenituela, edo zerbitzu sexualak egiten zenituela, edo dena dela, ez. Nik hori gehiago ikusi dutetako militanten kasua, ba, etengabe hori ez, ba, komandoko puta egoztearen hau da, ez. Ezken finean, aitortzarik ez, zure militantzari, edo zure rol politikoari, ez. Eta nik uste dut bi, ez, hau da, rol hori apurtu izan eta bestearen rekonozimendu eza teoria mutilei tokatzen zaielako, ez? Beste generoari, ba, ez dakit hori ikusen duen atxiloketatik eta ero kartzela ikusten bizi izan duen, ba, horren jarraipen bat, ez? Konstante mente. Ba, nik igual horrein deituko nioke, bueno, azkenean teoria feministan eta asko erabiltzen dagoen kontzeptu bat da mat, not bat, ez da? Emakume bat ezin da gaiztua izan, edo ezin da delitu gila izan, edo ezin da egun esarrita dagoen estatua apurtu, edo eraldatu, edo aldatu beste nima behar, ez da? Na, hori egiten dagoen emakumea nolabait erotuta, edo bere kabaletik kanpo dagoen emakume bat da, eta nik uste dut hori bai atxiloketatik eta baita espetxealde guztian ere bairatzen den kontzeptu badala, ez da? Hau da, zu esara kapasitatua haur bat zaintzeko, eta horre, bueno, amak esan direnen kasuan ere, nik uste dut ekarpenak eta ikusuko ditugula gau ditzaldean, ez da? Edo zu esara bikote ona, ipatu den bezala, edo alaba txarra zara, da, zure rol guztia apurtu egin duzu, eta beraz, ez haude hemen zigor bat betetzeko, berreziketa bat behar duzun pertsona bat zara, ez da? Nik uste dut hori gizonekin konparatuta ezberdina dara, ez da? Osa, gizonak delitua burutu du, hori bere izaera naturalean joan daitekeen zerbait da. Hau da, inposatutako ordena apurtu dau, horrek zigor bat merezi dau, nola baiteko reprotxe bat merezi dau, baina izan daiteke agresiboa, violentua, edo delitu gilea, lapurra, izan daiteke bortxatzaia, hori guztia nola baiteko gizonaren izaera naturalaren barruan dagoen zerbait da, ez da? Emakumeak hori egiten baldin badau, apurtzen dira eskema sozial guztiak, eta horren ikustu dut zigor gehigarri bat ekartzen dagoela, ez da? Eta da, emakumearen invisibilitatea.
ikusi besterik ez dago, legislazio espainiarrean eta frantsesean ere, emakumea, kode penalian eta sistema penitentziarioaren legerietan oso gutxitan agertzen dela. Eta agertzen baldin bada da, oso lotuta bere amatasunari edo bere izaera biologiko ezberdin du horri, edo ilarokoa daukala, edo urdunaldi bat dela, edo horrelako gauzei, ezta? Edo inkluso badago kodigo penitentziarioan artikulu bat referentzia egiten diona, emakumea atera daitekeela espetxetik bere betebehar familiarrak betetzeko baimen berezi batzuk edo izateko, ezta? Hori ere emakumearen lotuta. Orain emakumea beti dago lotuta nolabaiteko rol horiei eta hortaz gain emakumea invisibilizatua dago. Eta hori ikusten da espetxe sistema bera eraikitzeko orduan eta espetxeak diseinatzeko orduan, ezta? Espetxe gehienak gizonen espetxeak dira eta aipatu dira modulu horiek ez dira gizonen espetxeetan egokitutako espazio txiki batzuk baino, ezta? Hor ez daude politikak planteatuta emakumeentzat, ez dago bergizarteratze planteamendu bat emakumearentzat, aktibitateak dauden kasuetan eta horako gauza dauden kasuetan ere oso lotuta daude emakumearen rolari, joskintza dala edo makramea dala edo beti ere emakumeari ondo lotutako gauzak, ezta? Eta nik uste dut hori espazioaren antolamenduan eta sisteman bertan ere hori nabarmena da gauza badala, ezta? Gero, bueno, funtzionarioen kasuan ere emakumea nola tratatzen da eta nola gogorarazten saio ez duela bere papera ondo bete, nik uste dut hori ere azpimarratzeko gauza dela bai Espainiar eta bai Frantziako espazioetan. Nik hitz egingo dut, ni soto egon naiz, espetxe misto bat, emakumeak eta gizonak dituena, eta ni bigarren graduan egon naiz, hiru gradu daude. Eta preso politikoak daude lehenengo edo bigarren graduan. Ni bigarren graduan egon naiz, eta orduan, osea, patio, zortzi ordu egon naiz patioan, gainerako orduak txaboloan, eta sozialekin harreman asko neukan. Eta nik egin nahi dudana da, igual rolen banaketa hori zelan ematen den, ez? Espetxeak, sistema patriarkatu hori espetxera eramateko, soto gertatzen dituguna zen, emakumeak eta gizonak oso banatuak euden, naiz eta eremu misto bat izan, eta orduan emakumeak emakumeekin bakarrik, eta gizonak gizonekin bakarrik. Eta emakume bat, duetan zenean, komunikatzera, bere modulotik kanpora, beste nonbaitera oinez, edo lanera, edo polikiotegira, gizonak ematen du oianean zaudela, eta dira tximinoak. Gizonak zelan ikusten zaituzte da objektu sexual baten moduan, ez? Orduan, zara pagina bat, nonariek, eta eskuragarria izan alzarena, eta haien helburua da, zu objektu sexual bezala, eta zurekin harreman bat egitea, zure izena lortzeko, zurekin harreman bat azteko, gero zurekin sexu harremanak izateko. Hori alde batetik. Gero, esan den rol horiekin eta emakumean izan duen rola ezin dela ditu gila izan, emakume asko bukatzen dute espetxean, egin delako delitu bat, dirua lortzeko, haien familia, igual familia oso gora kaskarrean dago, eta hartu dute maleta bat Latinoamerikan, eta torri dira drogarekin ona, eta rapatu dituzte. Bizitza hobe bat emateko haien familiari, ez? Beti ere bai delituak lotu dira eremu horrekin, eta emakumeak delitua egiten du, bai, baina delitua egiten du honetarako. Eta ere bai ematen da reprodukzio hori. Eta gero, oso kuriosoa da, baina esaten duzu, zelan emakumeen espetxe batean eta emakumeak bakarrik gauden komunitate batean, zelakoa izango da, emango dira rol reprodukzio horiek? Eta espetxean dago fenomeno bat dela matxitoak, emakumeen espetxe da. Eta orduan dira, emakumeak, baina gizonen rolak hartzen dituztenak, gizon batzutan gizontza daukataien burua, baina beste batzutan espetxean sartu eta orduan hartzen dute gizonen rola. Zer, gizona izateak emakume baten moduloan ematen dio estatus bat. Gainerako emakume onartzen dutelako pertsona horrek boterea daukala. Bueno, aparte, pertsona hori imaginatu, emakume piloa daude eta emakume asko bilatzen dute ikote bat, orduan, pertsona horrek dauka ligatzeko aukera asko. Ditu emakume pilo bat, nortzuekin ligatu bat duen, eta gero, botelea harremana permititu alzaio lai edo zer pertsona hori, permititu alzaio bikote harreman batean indarkeria egotea, batekin ustea, bestearekin egotea, gero haien artean jotzea, gauza asko permititu alzaizkio lako pertsona bati. Orduan, inkluso gure emakumea ditzen garen komunitate batean, hori ere bai erreproduzitzen da, eta gainera espetxeak
usten du hori gertatzen, osea, hori gertatzea usten du. No, kartzela politikak preso dauden pertsonen eskubideak murrizten ditula gauza jakina da, eta euskal preso politikoen kasuan eskubide horiek salbuespenez murrizten dira beren beregi edo propio haientzat diseinatutako neurri zigortzaile tarteko. Emakumezko euskal preso politikoen kasuan zapalkuntza hori hirukoitza da emakume izateagaitik. Eskubide murrizketa horiek nolako eragina izaten dute eguneroko bizipenetan emakumearen beraren autoestimoan, gorputzean, osasunaren arloan, oro har. Egunerokotasunean, ez? Azkenean emakumearen desagertute edo inbisibilitate hori egunerokotasunean ikusten da. Emakumeak ez dauka ginekologora joateko eskubidea, eta joaten denean beti dauka funtzionario edo polizia bat aurrean. Emakumeak ez dauka familiarekin egoteko aukera, bikotearekin dagoenean entzuten diren komentario bat zaten dira jabasa matxada la bestia, eres la punta de no sé quién, orduan, inbizitate horretan, egun dira batasunean, hori oso nabaria da. Gauza konkretu bat, denak dira konkretu bat. Mezkoa, ziketa, ikastaroa, dauden ikastaroa, ez daukagu ginego aukera edozein preso egin dezakeen gauzak egiteko, ez? Adibidez? Oba, bigo gara ditut, Andraesten bat zela larru ikastaro bat, gizonezkoak soilu ikan zitezkeen larru ikastarora, gizonezkoen gauzak delako, eta zeuskaten materialeak eta emakumeak ez izkiztelako erabirik. Dut soilu ginen eukar, postura ikastaroa, ez denekoan nire gaukerarik. Basegoen egurrezko taia egiteko aukera. Emakumezkoak ez da neukan horretarako eskubideri. Eta horrela egunero. Egunero gauza guztiekin, gimnazioak, modulo, gizonezko moduloetan bada tarte bat, eta edo gehienetan bada tarte bat gimnazio gela egiten dena. Han pesak egiten dituzte, bere gorputza landu egiten dute, eta bere historia egiten dute. Emakumeak ez dagoa horretarako eskubidea. Ez dagoa gela edo gimnazio gela bat adibidez. Agian hemen ematen du tontokeria, ez? Baina egunerokotasunean, patio bat daukagu, txikia, gizonezkoaren erdiaren erdia gehienetan, oso oso txikia, eta ez daukagu inoak aukera ezertarako gehiago, ez? Eta niri gauzatik oso kuriosu ditu zitzaidan, ez? Ia ziren, ez nuen ulertzen. Bai, guztu, eta gero, horren azkartela dago, hau da, ez? Sarri sistema penitenziarioa emakume gutxiago gaudenaren aitzakia erabiltzen da desigualdade, hau da, ez? Emakume eta gizonen arteko desigualdade horrek estaltzeko, ez? Eta esate baterako, ja, ez igual, preso politikoen kasuan dispersioa aplikatzen da, baina ez bakarri dispersioa Euskal Herritik urruntzea, baizik eta kartzela barruan be, etengabe, helburua da dispersatzea, ez? Hau da, euskal preso politiko bat, ez egotea beste euskal preso politiko batekin. Ez moduloan, ez kontsinitzea bizitetan, ez leku ezberdinetan, ez? Orduan, emakumeak, ezea, gutxiago izaterakoan, nolait, helburua dena dispersioa da, isolatzea eta bakartzea, ba, gauzagarriagoa egiten zaila, ez? Eta, karo, normalan be, errealitatea da, bakarka edo binaka, asko jota, baskoz gehiago pairatzen dugula egoera hori emakumezkoan zuan, gizonezkoen kasuan baino, ez? Eta igual, ez dakit, igual kartzela zarretan esate baterako patiok bai dira txikiago, ez? Ja kartzela, zera, pesoeko kartzela horietan, begual patioak teoriko, zidera, mimetikoak berdinak dira, ez? Hau, espazioa, berdin antolatuta dago, ez? Baina, emoten da tailerren hori, ez? Osa, tailer guztiak dira, emakume rol horri lotuta, eta formazio laborala, bueno, ba, gure kasuan, ez? Ez berdina da, baina, formazio laborala, hau da, dago bideratuta emakumearena kalean berriz ere, txartu hor daindutako, ez? Zera, merkatu bentzean aritzeko, eta barra, hau da, azken finean, emakumeak kalean, ez? Azpiko nolabait, azkala horretan, berriro ere,
azpiko eta dependentzia gora hori mantendu desan, ez? Orduan gure kasuan, claro, hori gertatzen zen, bueno, bueno, eskulanak, ez? Eskulanak, esan, edo jostea, edo marrazkiak egitea, baina, claro, hor dago ere infantilizazioaren, bueno, ni pintzatu lan bizi nuen, infantilizazioaren kontua. Hau da, oso ezberdina da, claro, ni, ba, bueno, justo neukan, neba bebai kartzelan, ez? Da, bueno, igual gehitxuago idazten zara, eta, ba, bueno, alkarri kontatzen zelan doak izun bizitza, eta beste, ez? Eta, claro, ba, hasi ja gauzaia okupartitzen da, claro, emakumezko funtzionarioen tratua, emakumezko presoekiko edo gizonezko funtzionarioen tratua, gizonekiko nik konturatu nintzen oso ezberdina zala. Hau da, zieran, lehenengo urtean, ba, hola bizi duzu da zaten duzu, ba, ziurra goek daudela berdin, ez? Da, karo, hasi hitz egiten, eta guri, hau da, ez, rol hori apurtu izana, ez? Osa, eta beraz hartzen zuten, batzutan ama papera edo zuzentzaile papera, gero ere depende zu ba kartzelara mazaituen antolakundean barrua politiko bat baldin bazenuen tratu aldatzen zen, ez? Baina orokorra jarrera hori hartzen zuten, ez? Orduan ni bai bizi izan nuen errepresio hori asko psikologikoagoa, ez? Hala, mutilesko bati ez dio esango kartzelera goxean que desordenada tiene usted la celda, edo lako hau da, ez? Nola bai, karo, emakume bat izan bada ordenatua, txukuna, hori ez. Osa, horako, tordan, bai preso sozialekiko duten harremanean, zein alei dintzen dira, eta teka, gurekin ere, baina karo, hor nola ikustut guk beste jarrera bat hartzen dugula, baina da hori ez, proposatzen zaien aktivitateak dira berez, osa, hemen, ba, umentzako proposatzen diren aktivitateak, ez. Proposatzen ziren marrazkiak, marrazteko aukera bakarra ziren marrazki infantilak, eta ez, nire nahi segon segura hamen modulo batean, nahiz eta beretariko asko hamak izan, ez? Baina, nola bai, jarrera da etengabe olakoa, ez? Eta kirolarekin, adiez, kartzela, makro kartzela hauetan, badago gimnasio bat, baina ez dauka materialik, edo ezin duzu beste aktivitatean parte hartu, ez? Eta niri behiz aziaten, edo, kabe, eten gaber nikoen reklamatzen, tira bat, bakizu, horako bat, eta azkena, ba, bosti jabetetara erantzuna izan zen, que las mujeres no hacían deporte. Hor da, que, bueno, que yo era un caso extraño, pero que las mujeres no hacían deporte, eta hori, el subdirector de seguridad, ez? Osa, hau da, ez, bagia da. Osa, hau da, ez, sistema honetan, bakumeak irolean, eta, ez da trebatzen, ez da guntzatzen, ez da akitez. Kirolarekin lotuta ere bai eta lanekin, espetxea da eren mugatu oso autogestionatua. Presoak erabiltzen ditu lan egiteko eta ez aio zer postatzen, oza, ez du zer gaitu behar. Orduan badaude lan batzu, oza, izan daitekela janaria banatzea, janaria egitea, arropa garbitzea, edo jardineria, edo beste gauza batzu, eta lan horietan ere bai ematen dira ere bai, ez? Oso, oza, rolak oso banatua dira. Emakumeak lan egiten badute izango da, sukaldean janaria egiten, edo labanderian arropa garbitzen. Eta aldiz gizonezko daukate abaniko gehiago, oza, batzuk dira pintoreak, beste batzuk elektrizistak edo foko de todo manitas, beste batzuk lan egiko dute polikiroldegian, ze polikiroldegian emakume bat ikustea oso zaila izango da. Oza, beti da sozial bat jarriko dutea, baina gizona dena, orduan hori ere bai oso banatua dago. Oza, egiten ditugun lanetan, baina gero, inkluso haiek daukaten lan egiteko aukeretan, gero, preso politikok ez du hori onartzen, baina, oza, espetxetan hori gertatzen da. Eta gero, oza, nik uste dut ere bai, eta tenen duen zu komentatu duzunetik, patriarkatuak eta emakumeen rola, eta espetxeak kontrolatzen gaitu, oza, kontrolatzen gaitu pertsona moduan, eta uste dut ezberdin kontrolatzen gaituela emakumeak eta gizonak, ez? Eta beldurra ere bai sartu nahi duena, oza, gure duan edo sumisioa ezberdina dela. Oza, infantilizazio hori ezberdina den bezala, eta guk zelako sumisio hartu dezakegun, eta sozialetan ikusten da, funtzionarien aurrean, oza, ditzen dituzte senyorita, dauden, oza, txibateoak, haiekin daukaten harremana, oza, azkenan da zapaltzen zaituen hor bai, baina, oza, haiekin daukaten harremana da oso nazkagarria batzutan, ez? Osa, ez dakit, ikusten duzu zapaltzen ari dela, eta, ¿qué es hacer favores y hacer qué
hori askotan ematen da, eta niretzako deigarria, eta gero sortzen duten beldur horretan, edo bakarrik sentitze horretan, eta emakumeak sentitzen gaituzten, egia da, funtzionario emakumeak gurekin jarrera badaukatela, baina zerbitzu buruak edo seguridadekoak, normalean gizon batzuk izaten dira, eta badakiten nola etorri gugana, osea, psikologikoagoa da, baina ere bai, osea, oiu batzuekin edo jarrera batzuekin badakite, osea, zu igual erresagoten sinatu bat zarela, edo zure erantzuna ez da izango igual batzutan hain agresiboa, eta muti batekin onkidea duten enkotunazo horretan baino, ez? Orduan, sortzen dizun bentur hori edo, osea, eta gero daukazu. Horrekin adibide txiki bat. Begira, ni araitzi batzuet espetzea diru urte bete izan zituen arte, ez? Araitze, amaikia hilabete zituela atxilotu gintuzten, orduan bera ezagutu duen bizipena izan da kartzela diru urte arte, ez? Araitzen duen ikusi ditu emakumeak bere inguruan. Astapenean bakarrik izan ginen, estatus kartzeseko espetzean, baina gerora, sotora bidali gintuzten, eta han, funtzionaria guztiak, kartzelera guztiak, emakumezkoak ziren. Arazoak egoten zirenean, soilik ikusten zituen gizonezkoaren figura. Orduan, berak relazionatzen zuen gizonezkoaren figura maltsurrak datuz, esaten zuen, ez? Maltsurrak datuz. Bazekien gizonezko bat etortzen zenean modulora zertara zetorren. Arazo bat konpontzera, oio egitera eta norbait hartu eta eramatera, ez? Orduan, gogoratzen dut, kalera atera zenean, nire gurasoekin atera zen, eta nire aitarekin oso ondo moldatzen zen, amabostero etortzen zelako bizitan eta hola, baina ez zera aldu zenean, konturatu zen gizonezko figura hori, bera betur zion figura hori, kalean pila egoa zela. Orduan, gizonezkoarekin atzera botatzen zuen, beldur zuen, ui, hau ezertara datoz, ez? Eta gizonezkoekin kristo muga jartzen zituen, eta sobretodo iluntzen zenean, aita etzetik botatzen zuen. Ez zuen nahi aita etzean ikusi, gizonezko figura hori beldurren baten ziolako. Bazekielako gizonezkoak zertara etortzen ziren iluntzen zenean, ez? Orduan, oso kuriosa da, zeku agian espetzen gaude eta gauza horiek natural edo egunerokotasun baten eta kokatzen ditugu, baina aurrak ez dute gauza horiek kokatzen. Aurrak ikusten dituzten gizonezkoak zelako rola hartzen duten eta zer egiten duten emakumeekin arazoak daudenean, ez? Oso kuriosa, zer? Adibidez, ez da egitez, ezken nietan, gero oso lotuta dago beba, a ber ez, eze, lotzeko hori eta zuz bota duzu autoestimarena, eta bai ez. Oso oso lotuta dago beba, bakoitza, ezen, ez da egitez, izate baterako, ez autoestima, ez da bakarka egiten dugun ere ikuntza bat, oso ez da egitez, zure autoestima lantzen, oza, adibidez, garatzen duzu, ba, kriston eragina dauka zure inguruak, jendarteak, gero, ba, bueno, ez, militantea basara zure mugimendu politikoak, ze paper duzun, ze lan ikusten zaituzten, ze lan eroso zauden, ez zauden, ez azkenean, da, ez, ba, jende asko partartzen duen, ba, ez dakit, ez, konstruzio bat, ez. Eta orduan nientzat gaur eragina dauka, zaterako kartzenan, ze gogoratu dit bat gara izan ditugun, emakumeen artean ditugun, debatizio bat, ez. Eta, claro, bakoitzak, alde batetik, autoestima hori zelan eraiki duen kalean, egotu zaion entornoaren arabera, zelan, kartzelan ere, zelan eraiki duen, eta bakoitzak esate baterako bat, esate baterako rola apurketa horrekiko ze kontzientzia duen, eta hori zelan bizi duen. Zasken finean, a ber, deno jaio gara eta zigara gizarte patriarkal batean. Osa, gu ere, nahiz eta horren aurka borrokatu eta horren aurka borrokatzagatik beste gauza batzuen artean amaitu kartzelan, ba guk ezik eta behartu dugu, ez? Horren, rol hori bakoitzak zelan bizi duen, ez? Eta baita ere, beste rol hori, ze, karo, guk ere basarri lagun artean da familia behartzen dugu basaintzarena, edo amak izan nahi dugu, edo banean bikotetzen gara, eta, ez? Eta, karo, egia da, kartzela, hau da ez, sare, hau da ez, emakumeak sarri, ba, hona sozializatu gara, ez, sareetan, afektibitatean, loturak egiten ditugu, eta, karo, kartzela da, oza, guzti hori apurtzeko leku bat, oza, ezki ezinezkoa da, ia ezinezko oso zaila da, ez? Eta, horrek, eragiten dizkizun kontrasanak, zure rol hori, eta ezina, eta bai, eta,
hori oso gustut bakoitzaren kontzientzia horren edo egin duen lanketa horren arabera gogorra sortatzen dela, ez dakit. Sari da, ni metzak okatzen itzen etengabe ambivalentzia horretan, ez? Osa, eta azken finean, ba, sari reafirmatzen sara bebai, ez? Eta esate baterako, isolamenduko moduloetan, funtzionaria gizonezkoan dira. Eta ni nek, por ejemplo, asko zerosoago, sentitzen itzen, gizonezko funtzionariokin naiz eta evidentemente, violentzia gora bat ematen zenean, ba, fizikoki handiagoa dira, baina isolamentuko funtzionarioak dira bereziki altuak eta bon, horretarako daude, ez? Orduan, egoera violento bat ematen zenean, ba, bueno, esaten duen, oh. Baina bestela, egunerokoan, aldiz, zegoen beste aitortza bat. Ez dakit, ez? Ez zegoen errepresio psikologiko horren karta hori, zegoen bestelakoa, ez? Beste nore dut, eta bueno, sarri gure artean genituen ba ez da bai da horiek, ba bakoitzak eze ba zego eratan sentitzen zen, bueno, ez dakit, ez? Erosoago edo ez dozera, osoago zenik. Por ejemplo, uste dut mutiletan begertatzen dala, ez? Zaterako mutilak be... Osa, nik argi dut, osa, mutilesko bat kartzelan orokorrea, oda, osa, kartzela... Osa, nire horrez dago ondu kartzelan, ez? Hori dinot, argi, ez? Baina, nik uste dut gizonezko entzat edo eraikidan maskulin, gizartzen honetan dagoen maskulinidade modelo horretan, ba mutilesko bat entzat erosoagoa da. Ez? Hau da, mutilak ezin dira lehiakortasunean, indarrean eta guzti horretan. Eta gau, kartzela entorno lehiakor bada, violentoa da, ez? Hau da, da etengarreko, baina mutilen moduloak emakumean baino gehiago normalean, ez? Orduan, ba, badute ez dakit, ba, soiltasun gehiago olako entorno batzuetan mugitzeko, ez? Nian dibidez, asko kostatu zitzen gauza bada, entorno violento batean bizitzea. Ikastea nire burua defendatzen violentziaz ere. Zergaitik, ba, ni ez ideatelako, ba, beste modu, ba, emakume du modura. Eta, bueno, evidentemente, gure artean be, horrez berdina zen, ez? Iri batekoa, ez dakit, Rekalde osoko bat, edo ni ekitxokoa, ez dakit, ez. Ba, baina, eta horrek sortzen dizkizun kontrasanak, zure barruan sentitzen azten zirenean sentimentu agresiboak. Eta azten zirenean konturatzen, zuk be agresibidadea daukazula. Ez? Eta zure gan violentziak ere, ez dakit, ez? Hor be moten da, ez dakit, niretzat egoera, baina mutil batzuk be, bai, depende maskulinidade model horrekin, kalean bezala, bakoitzak, zeharre mantaukan kartzelan, bakaro, mutil batzuentzat, nik uste dut, bakaro, ez? Erosoagoa izango da, eta beste batzuentzat ez horren erosoa, ez? Horretik, gauza asko hori guztut oso norberarenak edo direla edo zaila izaten dela generalizatzea, ez? Egin hori ez benetan bilotu ginen, oza, isolamenduan, maila batzutan, egora violentuetan genduta, represio beste psikologiko hori genduta, gineuk, aito, sentitzen duen militante belez bezala errespetatzen indutela. Eta militante bezala zigortzen induten. Ez emakume bezala. Orokorrean, ba, zer duen funtzionario batzu, bai apegazioak, zera betiko, zera, ez? Zer, sexuala, guta ez da gizert. Baina orokorrean zan, militante eta aitortza hori ere da batzutan da arnaza, ez? Eriken da bezu zer gizona baina goiago, zo, aitortza politiko hori. Nik uste dut dana dan, autoestimakin lotuta eta esan duzuna, autoestima oso dituta dagoela sozializazioarekin eta hori dana, emakumeak, bueno, guk egin ditugun ikerketa ezberdinetan eta beti emakumearen autoestima, emakume espetxe datuen autoestima beti oso bakua garrera da. Eta asko da, bera zaintzaile izateko rol horretan, bera espetxeratu adanean, zaitu izateari ikusten diola ez baldin badako bere entorno horretan emakumerik. Askotan, eta preso politikoen kasuan askoz gutxiago gertatzen da, bai? Baina preso sozialen kasuen gehienak zian familia baten buruak, asko familia monoparentalak, ba, inguru guztiaren seme alaben zaintza saturatzen zidanak, eta egia saturatzen zidanak, eta buru hori erortzen danean, eta espetxeratu izaten danean, sare sozial guztia hankaz gora beratzen da, seme alabak askotan instituzionalizatu egiten dira, emakume horietako asko bikotia baldin badaukai,
kanpoan galdu egiten dago asko eta asko, daukainak asko espetxean dute eta beraz ezin dira umien jarru egin, eta nik uste dut emakumearen rol hori eta zaintza rol hori autoestima ematen duzuna, zetik askotan zure autoestima emakumeona neurtzen da bestiekiko egiten dugunaren arabera. Eta horren arabera, egida, orduan, zure semalabak zaintzeko gai bazara, zure ama zaharrari laguntzeko gai bazara, zure neba gaixuari laguntzeko gai bazara, ba, ondo konformatuta dago identitate hori eta autoestima hori indartzua da. Oin, espetxe batean sartzen zarenean, eta bera nahan kasgora geratzen denean, eta zure inguru guztia desbertebratu egiten denean, eta batik bat espetxealdi luziak baiatzen denean, da Estatu Espainiaren kasuan espetxealdiak oso luziak dira, ze deliturik euskerioen agatik be, zigorrak luziak dira, esan dezakegu nik uste ja laupagoz urtetik aurrerako zigorrak ja luziak dira, eta emakume asko eta asko espetxealdi luziak baiatzen dituztera, ba hori diokan eta gehiagoa zekuatzen dela, ez da? Eta nik uste espetxearen iraupenarekin be bai, lotuta doiala Aipatu duzu moza batekin, emakume asko, espetxan denbora asko maten dutenean, galtzen dutela bere bikotea ez, hori izan duzu sozialetan gertatzen dela, baina eta esan behar dugu ere bai preso politikoan artean gertatzen da. Osa, gertatzen da, eta sistema baten barruan gaude, ematen da, urte asko espetxan dara maten preso politiko gizonek, mantentzen dute askotan, bere bikote emakumea. Osa, hor dago beti, zaintzalan guzti horretarako, egoteko beti hor, eta edaterako zainean ere bai. Baina alderantziz denean, eta gure espetxean urte asko barruan dara maten emakumeen kasuan, ez da gertatzen, oso kasu gutxitan. Eta batzutan da, espetxean dagoelako ere bai bere bikotea, baina prozesu osoa ez du bizitzen, oso kasu gutxitan ematen da. Ez dut horren irudi oso praktikoa da asteburuko bisita. Sozialetan, oza, ze kal, diotez, karetik dira nolio gara bisitak egitera, bueno, da, jende asko, joan tarela bisitak egitera, ez? Eta, ba, txoazena bisitak egitera, mutilak egitetzen dira, eta bisita pioa daukate, emakumeak. Da, ama, arreba, bikot, eskaraguna, ez? Aldiz, emakumeen kartzeletan edo emakumeen modulotan, oza, sarri preso politikoa eta ez denok, zen bisita geneukan emakume bakarra. Hau da, emakumeak ez dakate bisitarik, eta da, Larraitzek aipatu duen egoera hori, niretzat oso grafikoa da, oza, zira bizualki sartzen zaiz duen zuzer, da, gero ja, jokatzen duzen duzu, noski. Eta ni oso ados. Egia da, gure kasuan ezberdina dela, baina, hau da, ez duen ez gau bezaldu, ez? Zin, ez dakit, ez patriarkatu horretatik, eta nik uste dut, ba, egura hori bematen dela, ez, bematen dela. Beste gradu batean, baina bematen dela. Eta antolamendu maskulino eta zapaltzaile horren barruan edo kartzela egituratzeko modu horretan, amatasuna nola bezaldu? Zuk lehen komentatu duzu mahi gura ze horretik zuekin esperimentu bat egin zutela nola bai. Bai. Prinzipioz kolektiboan oso esperientzia gutxi izan du dira ama erabaki dutena izatea eta eskubide hori martxan jartzea. Ez dugulako astu behar eskubide bat dela eta emakumeak erabakitzen dugun noiz eta non izan nahi duguna amak, ez? Kolektiboa bera ez dukan bat ere argi amatasun prozesu hori nola jorratu edo nola babestu edo nola martxan jarri. Orduan, bueno, gu erabaki genuen gauza guztien gainetik gurasoak izango ginela, atxilotu gintuztenean eraman gintuzten aurrarekin eta erabaki genuen aurrarekin espetxan egotea algenuen tarte luzeena, ez? Kolektiboak hasieran ez zuen, ez dakit begi honez, esan, baina ez zuen gehiegi ondo hartu aur bat espetxean izatea alako baldintzatan. Eta horre hasi ginen, eztabaida prozeso bat, eta hasi zen gauzen argitzea, ez? Kontuan izan behar dugu, hasiera baten emakumeak oso kontenal, oso emakume gutxi zirela, eta egoten ziren emakumeak kontena txikiak izaten zituztela, gehien bat bikotearen laguntzaile izatearen eta ez militanteak izatearen, ez? Denborarekin hori aldatuz joan da, militantziaren modeloa aldatuz joan da, eta emakumeak ere militante izan gara.
prozesu guzti honetan. Orduan, kondenak gero eta luzeagoak jaso izan ditugu emakumeak ere. Eta militanteak izan gara, eta ez bakarrik bikotearen eskak, ez? Orduan, kondenak luzatuz joan zitzaigun einean, emakumeak planteatzen zioten bere buruari zer egin amatasun historia horiekin. Eta emakume bat erabaki zuten aurra izatekotan espetxan izan behar zutela, kondena oso luzea izaten ari zutelako, ez? Orduan, edo barruan, edo inoiz. Orduan, hasi zen prozesu hori martxan, eta gu izan ginen lehenetarikoak aurra espetxean izaten hiru urtera. Hasieran kide asko ez zuten ulertzen, nola aurra barruan izan, kanporatzeko aukera izaten bagenuen ere, ez? Familiarekin gidatzen. Eta orduan, eztabaida ezberdinen ondorioz, onartu dintzen, aurrak ere gurekin egon zitezkeela, eta eskubidatzela, eta hola, gurekin egin zuten esperimento. Ikusi zuten guri gauzak zainduz, agian beste emakumeek pentsatuko zutela ama izan edo ez, eta gauzak ez erraztuz, pues, gehiago pentsatuko zutela beste emakumeek zer egin ez. Orduan izan dituzten estatu frantsesean, Enpagoiko espetxean, garbigailuaren gelaren ondoan zegoen gela baten, koltsoi batzuk lurrean bota eta bost hilabetez, bakarturik, ez genuen inor ikusten, aurra eta bio, eta ordu bat patio bakarri genelkoan, beste goita hiru orduak ziegan pasatzen erituen. Estradizioa izan zenean Sotora eraman gituzten eta Soton bilabetez pasata Granadara eraman gituzten. Euskal Herritik eta urrunen dagoen ama espetxe batetara. Han ere, kriston represioa hartu zuten gurekin, aurra ez zuten uste kaleratzen. Preso ez izan da, aurrak daukat eskubidea zeguruno, erabakitzen duzun pertsonakin ateratzen kalera. Bueno, espetxeak eta Audientzia Nazionalak erabaki zuen gure aurrak ezaugala eskubide hori. Eta bosti hilabete segondu zen espetetik atera gabe. Berari aplikatzen zioten, guri aplikatzen ziguten zigorra. Eta gero, gurekin egin zuten gradoen zigorra ere aurrari aplikatu. Araitz bazegoen, beraita bazegoen lehenengo gradoan, eta aurrak bazuten beste, gurekin zeuden beste sozialen aurrak bazeukaten aitekin egoteko eskubidea hilabetean behin patioan, jolasten eta araitz aita zeukan ez lehenengo gradoan ez zeukan aukera hori. Orduan, araitzek ikusten zituen beste aita, beste ume denak aitekin eta bera ez. Orduan, gurekin urrunketaren aparte, graduaren politika aplikatu egin zitzaion aurrari. Gurekin izan zen, esperimentua. Gertatzen dena da, kolektiboa bera bazekiela eskubideak eta alako gauzak hasten direnean, pues, alako prozesuak ematen direla ez. Eta egia da gero eta emakume gehiago izan dutela aukera hori, eta martxan jarri dutela eskubide hori. Baina oso kuriosoa da, gu Granada lortutako gauza gutxiak, hori aurra atera lizatea azten buruetan kalera paseatzera, eta lako gauza txiki horien presarekin batera, gu araitzatera genuenean batera desagertzen dira. Hau da, beste presa bat Granadara joan zen, handik eta urte bat pasata, eskubide guzti horiek berriz ere galduta ziren eta berriz ere zerotik hasi da izan duzan eskubidea lortzen. Eta gu bizekitzan genuena izan zen, esperimentoa. Komentatu duzu, kolektiboan ere hasiera batean nola bain, sortu zuela errezelo pixka bat edo amatasunaren eskubidea praktikara eramatea edo egikaritzea. Amatasun mukatua ere badago estan dut, ezta? Kartzelan egonik ama izateko eskubide hori gauzatzeko edo ekaritzeko aukerarik ez daukaten emakumeak ere badira. Ba, tratamenduak jasotzeko ezintasuna dela medio, edo beraie bikotekidekin elkartzeko oztopoa direla medio. Bai, amatasunaren gaineko kontrola ere azkenean da emakume baten gaineko kontrola. Eta emakume bat batin bat adin batera iristen denean, ze gizonen adina zabalagoa da denodakigun bezala, eta adibideak denok ditugu buruan, ba, bueno, eustut, emakumearen gan iristen denean adin berezi bat, badagola zer kokatua eta
mila egin nahi baldin bada egiteko ba bide bat oso erraza, ez da. Hor ere, bueno, nik uste dut guztiaren gainetik defendatu behar dena dela amatasun eskubidea, amatasuna eskubide bada, edo zein pertsonak dauka eskubidea erabakitzeko haur bat izan nahi duen edo ez, eta hor askotan aitzakia erabiltzen dena da umearen babes gorena edo umearen ongizatearen eredu, ez da, orban, estatuak hartzen du bere gain, ahalmena erabakitzeko zer den ona eta zer den txarra ume batentzat, eta hori nik uste dela kontzeptu bat guztiz aldatu behar dena, osea, umearentzat da hoberena, bere gurasoak erabakitzen duena zer den hoberena, ez da, eta hor daude, bueno, adibidez, legislazio espainiarra aldatu izan, lehen sei urtera arte egon zitezkeen umeak amekin, gaur egun hiru urtera arte da, estatu frantsesean 18 hilabete arte da, bueno, hor badago nolabait ere, amatasunaren muga bat oso importantea, ez da? Osea, seguridadearen izenean dena baldintzatzen da, osea, ezin da ezer egin, ume hori ezin da atera, ezin da, horrez dago umearen interes gorena, ez da? Umearen interes gorena dago, estatuak erabakitzen duenean, ama eta ume hori banatu egin behar dituela, egokiagoa delako umearen txat kalean egotea, ez da? Eta nik uste dut, seguridadea baldintzatuko balitz, eta beste gauza batzuk, edo beste eskubide batzuk lehen etziko balira, amatasuna, edo umeak ongi egoteko daukan eskubide hori lehen etziko balitz, posible litzatekeela emakumeak euren bizitokietatik gertuko espetxeetan egotea, umeak egunero ateratzea, eskolarizatzea normal, eta beste bizimodu eredu batzuk planteatzea, eta beste espetxe sistema eredu batzuk asko zirekiagoa direnak egun ezagutze dituguna baino, ez da? Eta hori posible litzateke, adibidez, preso politikoen kasuan, Euskal Herriko espetxeetan egongo balira, agian amazkok autua egingo luketelako, beraien seme alabak Euskal Herriko eskolaren batean eskolarizatu, eta beste motatako harreman batzuk eraikitzeko. Eta gainera da, da oso paradoxikoa, segir urtera arte, umea amarekin dago ezin da atera eta gero ezin da sartu. Ez da? Hori da ematen den paradoxa. Amar urteraino badauka nolabaiteko eskubide bat, hilean hiru ordu edo ordu eta erdi hiru ordu, batzutan hiru hilean behin, nolabaiteko aurrez aurreko bisita bat egiteko, hau da, pasatzen da, ama batekin eguneroko eta lau orduak egotetik, hilean bi aldiz egotera, bizaliz familiar batean, eta konbibentziako batean, eta gero hamar urtetik aurrera jada edozein pertsona heldu bezalako tratamendua dauka, ez da? Beste edozein familiarrek bezalako tratamendua dauka, eta hor inondik inora ez dira aur baten eskubideak aintzako txatartzen, ez da? Hamar urterekin ume batek ez dauka eskubidea bere amarekin egoteko, hori alde batetik. Eta gero bestetik ere, amatasunaren eredu ere berriro dago lotuta eredu klasiko batekin, hau da, aitak ez dauka eskubiderik. Eta nik umea eduki nuenean, nire bikotea espetxean zegoen, eta aitak ez zuen eskubiderik eduki, ez erditzean egoteko, etorri zen bi egunetara, eduki zuen aukera ordu pare bat egoteko bere alabarekin, eta gero, arrezkero, hilean bitan ikusteko aukera egin zuen. Osa, nolabait, aita ere zan, oletzero bezala gabonetan agertzen den hori, eta bero joaten den hori, baina hilean bi aldetan agertzen zen hori, ez da? Eta nik uste dut horre ere, gaur egun guaitentzat eta gaur egun egin nahi ditugun familia eredu horientzat ere izugarrikeria bat da, ez da? Zanik aipatuko nuke ere bai, amatasunaren gaiarekin, preso politikoen kasuan, zaila da askotan, hilabetean behin dauzkazu bi ordutan sexu harreman batzuk mantendu behar da eta hor geratu behar da aurrun, horrek suposatzen duenarekin, oso neurtua dago eta momentu honetan izan behar da eta horrela, bikotea girenean bi ama adibidez, hori ere bai zaintzen da ama izatea, zeren lortu behar dituzu epaileak emandako baimenak joateko ospitalera eta orduan igual lortzen duzu fekundazioa egitea, baina gaur egun ez da posible. Gauza da, bai, bikotea denean heteroseksuala, baina ama eta ama direnean, sexualitateak nola, sexualitateak nola bizitu emakume presoak argiago kartzelea dagoela pentsatua emakume presoaren sexualitate beharrari erantzuteko. Aukera dozein delarik ere, askatasunez bizitzea zaila bat inbaga kalean kartzelan nola imaginatu ez. Luzeko sortzietan, bintu erdi bizar, luzeko sortzietan, ateako egiten zuten, ya estás preparada nien hori noarekin, pero no es para que... Eramaten zintuzten
punta bat, zeri, adibidez gogoratzen dut pila bat mekon, ez? Mekon nintzenean, mekon ezketatik mutiletara guardia zibilak eramaten zituen alako guardia zibilen kanguro batez. Guardia zibilez inguratua, esposatua, goizeko zortzietan, erdilo, eltzen zinen ara, kriston barbaridadeak entzun da, akibinak akuta, bezirrela jasal leztea, lo otro, ez dakitzu, ez dakitzu, hori eta gero, sartzen zaituzte gela zikin baten, ez dakitzu, dire hona inmedia! Zigo horretzen du, nire lehenko pisa, amazortzi labeten eraman bikote ikusi gabe, lehenko atxilok eta oso gortitza izan zan, eta guarde zibil, eta amazortzi labetez bananduta izan gintuzten, eta nire lehenko inpresioen zein zen, eta behin zerekin behar dut, ez dakizu? Osea, hemen, hora inmedia, tiene usted hora inmedia, hora inmedia, pa contarle que me ha pasado durante 18 meses, que me ha pasado en la detención, y ahora tengo que tener encima ganas, tengo que relajar a quién. Oso curiosa da, imaginatu orain ezazen izutela gela baten sartu eta ordu bat eta erdi da kasu, eta duzu berriro ikusiko hilaraite oso baten, ez? Edo agia dara baten zaituzte beste espetetara eta duzu ikusten beste amazortzik da betez. Edo orain edo ez, eta da gogorra, oso niretzako oso gogorra. Oso gogorra, gainera pentsatzen duzu denbora guztia nor dituzula atean, zai. Oso leku arrotzean, oso leku gotzean, eta bedatxitaldiak edo bedatxak eta goietzak direnea, pon, salgaia, eta atera behar duzu ez. Nik ustut inori ezigula batez grazarik egingo. Eta horrela da, hilabetero, behin, baldin eta bada. Aurrarekin egon du nintzenean, adibidez nik bizitimoetara uko egin nio. Eta nik aurrarekin espetxan egon nintzenetik ez dut bizitimorik izan, aurra presa sozialekin utzi behar duelako. Endakuelako aurra norekin utzi, orduan erabaki genuen kuko egitea. Arraiz oso txikia zen inorekin geratzeko, eta esagoen kiderik edo konfiantzasko inor geratzeko berarekin. Eta gurasoei Granadara etorraraztea, ni ordu bat eta erdiz bizitimoa izateko irutzen zitzaena gehiagi eskatzea. Orduan, hori, sesbolitatea, oso arraro da. Estatu frantzesak ukatu egiten du sexualitatearen existentzia bera, ez da? Horain hasi dira nolabait gulot batzuk edo konbibentziatarako gune batzuk egiten, han berez bisitak ez dira kristalarekin Estatu Espainiarrean diren bezala, baina ukatu egitera, eta oso paradoziko da, ikusten dituzu kadena perpetua dauzkaten pertsona pila bat, bikotearekin eta ume txikiekin argi dagoena kondena garaian sortuak izan direla eta jaioak izan direla, ez da? Osa, nolabaiteko hipokresia, Estatu frantzesa da, hipokrita bere izaeraren barruan dara mandauza bada eta horre ere ikusten da zelako hipokresia dagoen, ez da? Osa, mundu guztia daki, funtzionariak entzun egiten dute, ze bizitetan egon behar erok entzun egin dugu mundu guztia zertan ari da, baina, bueno, ukazio bat dago, ez dago inolako eskubiderik eta hor mantendu da, baukatua seksualitatearen beraren beharra eta eskubidea, ez da? Bizi bat, denetan dira berdin, ez? Naiz bikotekidea izan, naiz laguna edo... Bai, nire direziz, induzuna Estatu frantzeseko adibida da, eta da, sexualitatea ukatua da berokorrean, baina da, nire eta emakumearen kasuan are gehiago. Esate baterako, Estatu frantzeseko kasuan zentraletan, ezin da bizia bizik edukira, zentraletan jago kontaktu fizikoa dago, osea, tela ipintzen dute eta ime horiek, eta bueno, adot nago ez, denok ikusi dugu hori. Baina, niz, emakumeen zentraletan, oso zaila da. Hau da, gizonezkoen zentraletan dago permisibilitate bat, ez dira existitzen bisa-bisak, baina, bueno, zera, kartzelariak badakite eta presoa, da, bueno, jartzen datela bat, eta hortxe, ez? Eta onartu da dine goera bat. Aldiz, emakumeen zentraletan oso persegitua den gauza, ez? Eta, nik adiz, Estatu Espainolean, nik hori bizizan nuen, hau da, sexualitatea, bueno, sexualitatea pobretzen da, eta, bueno, gero badaude bideak, azken finean ere, babakuntzak aberazteko berez, dinot, kartzela behar edozeneku bezala, edo zein zerrikitu bariatu alduzu, gauzak garatzeko, ez da, nik uste hori bezan da, dela, ez? Agian, bakalean garatzen ez dituzun bestain barrekuso garatzen dira, eta hori aberazgarria behizan aldala, ez? Baina nik, nik bai sentitu nara da, sexualitatea ukatua bereziki emakumeona.
Osea, hau da, bisa-bisera, intermodularra, osea, nik bikotea zegoenean kartzelan, ez genitu egiten interkartzelario, zeno kartzela berdinean geuden, ordan bisa-bis intermodularra, ez? Lehenengo, pasatzen ginen gure neskak, ez? Goiatu bartu zu hori eta atean zai. Eta, bueno, funtzionariak izerrez, bueno, espera egin eta, bale. Eta mutiak etortzen zirenean, pasaroslo bien, pum pum, oza, bueno, izugarriak, aztokeriak, ez? Hau da, beraia, hau da, bisa-bisa zain, beraien mutien disfruterako, ez? Hau da, oza, nola bai, ezken nire du horatuko, lehenengo bisa-bis intimoa, izazen intermodularra, eta horrela, ez? Horra, zabalez, dejar el listón alto, ailaz denez, da, egoera bat, edo bisa-bisak eskatzen dituzunean, eskatu aldu neskak edo mutiak berez, bueno, kartzela batzutan. Eskatzen baduzuzuk, erantzuzetio, erantzutez, ba, kiror bisabiz, para el día, no? 15 de diciembre, sábado, alastaltan. Eta erantzuna, emate zioten, bikotekidari mutilari, ez niri. Oda, nik sarrienek eno izteukan bisa-bisa, ez? Oda, beraz, bisa-bisa berea da, ni berea naiz, oza, da, mesu etengabe, etengabe, eta gero, beste kartzela batean, hasta zuzenean, zaziaten ez zuk ez eskatu, mutilak eskatu behar du, ez? Osa, holan ez, edo emakumeen behin idatzi ziguten kide batzuk mekotik, alkala mekotik, debekatu zientela aldizkari pornoak sartzea. Aber, norbaitek imaginatzen duen gizonezkoen kartzela batean aldizkari pornoak ez badira sartzen, zer gertatu alden, ez? Osa, hor dago motina, ez? Eta gainera, potentziatzen da hori, ez? Kartzela batzutako kanal internoetan pornoa ematen da, baina dena da, norabide batean, ez? Eta guzti hori, evidentemente, hori ez, bakoetan, osa, heteronorma baten barruan, no? Segregazioa, emakumeak eta gizonak, ja, oso evidentea, supuestamente ez, osa, harreman sexual edo afektiboak, osa, heteroseksualak zen bat direla, ez? Naiz eta lortu diren, ba, bisa-bis eskubidea izatea, baina, karo, osa, etengabe ziz holan dago antolatuta, ez? Horregaitik ere, ba, preso sozialekin eta, ez, emakume afektuaren hori, ez? Aktivitate komun bat zegoenean, emakumeen modulua irtetza da feria, ez? Osa, gainera, beti lehenengo mutien moduloak ateratzen zituzten, bila Alamaren kasuan, Galiziako kasuan, ba oso noizean behin zegoen pentsa, ez? Futbol partido bat, eta ateratzen gintuzten preso politikoak ere, ez? Gauza raroa, baina ateratzen gintuzten. Eta lehenengo mutien modulo guztiak, eta azkenak emakumeen moduloak. Eta orduan sartu behar ginen eta pasatu behar ginen denen aurretik horre dakarren guztiarekin hori zen izugarria. Eta gero, presaren batek, mutil batekin, ez dakit, lausi edo idola musu edo gauza gehiago egiten baldin bazituen, emakumezko modulo guztia zigortzen gituzten eta emakumeak atelera ematen gituzten modulora, ez? Hau da, ez dakit, ez? Osa, mesuak, nik bintzat bizitu ere, etengabeak direla objektua esanela, ez era subjektua. Batean, ez dakit, Nikolan... Gehituko nuk ere bai norberak bere buruarekin nola bizi duen. Osa, esapaten badugu kontrol regimen badaela eta gure gorputza kontrolatzen duela erabiltzen dituen mekanismo guztien gatik, represio sutil hori esan duguna lehen, edo txaboloan zaudela eta edozein momentutan sartu aldirela, oza, ez daukazu intimidaderik, behi aparte entzuten duten guztia. Oza, horrek azkenean egiten dizu ere bai, oza, masturbatzeko gogo gutxiago izatea. Oza, eragiten dizu zure seksualitatean batzutan, ez? Oza, pentsatu alduzulako, etorri aldira momenturen batean, oza, zure txaboloan zaudenean, eta gero ere bai, osa, ez dizulako berdin eragiten, osa, kalean eragiten dizunean, dituzu beste momentu batzuk deskonektatzeko, auskasunean tentzio momentuak, txaboloan zaude zure buruarekin jarraitzen duzu, eta orduan horrek eragiten dizu zugan, eta gero, osa, nik soton bizi izan dudana, bigarren graduan da, bikoizketak. Egon garela, zela berdinean, bikide. Orduan, ba, bikide egotea, osa, oso ondo eramana zarakidearekin, eta guztia, baina oso zaila da, kide badagoenean masturbatzea.
Ez, eta gainera, oza, kezka hori da, eta, baina gera egiten dizu, eta duzu egiten. Eta gero, eta nola egiten duzu, ez? Eta gero, kide batzuekin, ba gero... Goizaldeko ordu bietan esatzen dira batzu... Ez egiten da, edo komunera soa, ez komunera txabolokoa, ze komuna txaboloan ez dauka aterik. Oza, da dena, oza, dena entzuten da, oza, zurekirak entzuten du. Oza, ez daukaz intimidaderik, oza, bilatu behar dituzu, ba, zirrikituak. Osa, hori norberarekin, eta gero, osa, ja hortik aratago, ba, nahi baduzu, beste norbaitekin, harreman bat euki, sozial batekin bada, osa, izan behar da oso mega eskutuan, beste da, osa, espetxeak horre harrapatzen badu, azkenan, ez, preso politiko bat beste batekin, da bilela, osa, eta azkenan igual, bialtzen dute, bakoitza punta batera. Eta gero, preso politikoan artean ere bai, osa, nik nahi dudala, nire kide batekin, lo egin egun batean da imposiblea. Osea, ezin duzu eskatu, ez? Ezken nik nahi dudan bere txabolora. Osea, no, ezin da. Zirrikituak aipatu ditu Olatzek, zirrikituak aipatu ditu Iratik, eta, bueno, pixkat ja amaiera emanez edo nolabait, zeintzu dira emakumeok bai maila individualean, zein kolektiboan, aktibatu ditzakegun mekanismoak egoera honi buelta emateko, eta gero espetxe barrutik zein kanpotik zein darra egin daiteke, eta baita mugimendu feministaren baitatik ere honi guztiari buelta emateko. Nik individualki ez dakit, ez dudalako egoera hori bizi, baina kolektibokin ikustu dut behar beharrezkoa dena dela bizibilizatzea. Errealitate hori ez da existitzen, ez dago, eta nik uste du kolektibotasunaren barruan ere askotan oso gutxiegi aipatzen den gauza badala, eta nik uste du lehenengo gauza egin behar dena dela bisibilizatu, ez beti pena emate aldera, edo eske askotan ere ematen du, eske okerrago, edo ez, osea, ezberdin, eta zeintzu diren ezberdintasun horiek azaleratu, eta zergatik den ezberdina emakumeek pairatzen duten zigorraldia, edo gizonek pairatzen dutena, zertan ezberdintzen den, eta ze mekanismo aktibatu beharko lirak okerragoa den horretan eta patriarkatuaren logika bati erantzuten dion horretan horri aurre egiteko, ez da? Eta nik uste dut hori behar beharrezkoa dela. Eta horretarako neurri batzuk aktibatzea ezinbestekoa da. Segregazioaren eta aipatu da, baina nik uste dut gaur egun emakume espetxe batek betetzen dituela baldintza egokiagoak modulo batek baino benetan oinarrizko beharrak asetzeko. Edo hala behar luke izan. Osea, askotan medioen barruan difuminatu egiten da. Osea, gizonen espetxe handietan, emakume modulo txikietan, askotan emakumeak ahaztu egiten dira. Eta gizonentzako espazioetan egokitzen dira. Nik uste dut emakumeek bere espazio propioak behar dituztela. Agian kartzela mistoak izan beharko liratezke beste modu batekoa. Bueno, nik uste dut espetxe sistema goite bera aldatu beharko litzatekeela, gaur egungo espetxeak existitu beharko ez liratekeela, eta beste sistemaren bat asmatu beharko litzatekeela, gaur egun espetxean dagoen populazioaren 95%ak beste alternatiba batzuekin ondo erantzungo lukelako. Hori da planteatzen dudana. Ba, uste dut horren barruan, emakumeen kasua batetik emakumeentzako egokiak diren espazioak bilatzearena eta bestetik emakumeen espezifikotasunak beraien behar sozial eta afektiboak kontutan edukiko dituzten planteamendu batzuk hartu behar direla aintzakotzat. Osea, emakume batek bere familiaren kargu egin beharra baldin badu, ezin zaio seguritatearen izenean gauza guzti horiek ukatu eta gero egun batean esan ala gaur ja kalean zaude, amaitu da zure zigorra eta agur, ez zaitugu gehiago behar, ez da? Baina ikusten dut presoen atzean bizitza daudela, pertsona daudela, familia daudela, lagunak daudela, eta guzti hori kontutan hartu beharko litzatekela. Ez que ez da, nik ikusten dut, osea, lehenengo eta bat, osea, galdera hau kartzelan dauden emakumei ere egin beharko litzaiekela. Ba, ez dakit. Osa, nik uste dute oso hori importantea dela, ez? Osa, berai galdetza be bai, ez? Eta nik, bueno, Larraitzek esan duen guztiarekin ados egonda, baina... kartzelan zapalkuntza, humilazioa, diskriminazioa bat etengabea da, ez? Baina egoera hori horrek akatua zaituen zure autoestima txikitu alduen, eta ez, edo ez,
Osa, nolabait badaude kondizio batzuk, diskriminazioak operatzeko edo efektiboa izateko kondizio batzuk behar ditu, ez? Hala, zuk egora bat bizi duzunean, baldin baduzu aukera, ahoskatzeko, espresatzeko, konpartitzeko, eta hori egiten duzunean adierazteko, bisible egiteko zure sentsazioa, zure sentimendua, zure mina edo amorrua, eta badago, baldin badago, belarri bat edo milaka hori entzuteko, ez? Gero horre normalean ja elkartasuna ekartzen du, ez? Osa, hau da, elkartasuna praktikoa batzutan, ez? Da niretzat, diskriminazio egoeretan, baldin badaude kanalak espresatzeko, adierazteko eta gaina elkartasuna eratzeko, normalean diskriminazio horren efektua zuregan txikitu egiten da. Nik behintzat, nik neu pertsonaki holan bizi izan dut, ez? Txikitu egiten da efektu hori eta are gehiago. Zapalkuntza bezala diseinatu den gauza bat, zu ahalduntzen edo potere bat garatzen baduzu, zapalkuntza den ito hori, hemen bota ditugu batzuk, askapen ito be bihurtu daiteke momentu batean, ez? Pertsona horren, ba bueno, preso horren bizitzan, ez? Ez dakit zelan adierazi, ez? Bai. Askapen esan nahi dut, basu hartzea, nolabait, baduzula indarra, baduzula gaitasuna, eta reafirmatzen zarela, emakume kondizioan, preso kondizioan, edo preso politiko kondizioan, edo dena dela, edo pertsona. Ze batzutan pertsona hutsa izateagatik, ez apurtzen zaituzte, ez? Nolabait ere, apurtu esparkatu, zapaltzen zaituzte, ez? Orduan, nik uste dut, indartzeko zera bat behizan aldela, ez? Eta karo, justu, ba, bota diren kondizionantetetik gain, betetzen dugun rola, ezin dugu zaintza, gia da autoestimarena, ez da kasualitatea emakumezko presoek pastilla psikiatrikoen konsumoa izugarria izatea mutietan ez da horren beste ematen. Osa, nik uste dut hori oso argia dela, ez? Baina, osa, nolabait, prozesu hori egin eskero, basate baterako, hori ez, ba, ez dakit, empoderamendu eta alduntze prozesuak ere. Ez? Osa, nolabait ere gure, txesarri behem ematen du euskal preso politikoa izateagatik, ba, duzula izugarrizko kontzientzia feminista edo izugarrizko kontzientzia ez dakini zertaz, ez? Baina, bueno, pertsona bakoitza garenak, bakoitza gatozen entorno pertsonaletik, familiatik, gure bizipen ezberdintatik, heldutasun politiko oso ezberdinekin, eta behar ditugu erramienta horiek, ez? Eta, karo, zehazki emakumeak bakartuta eta isolatuta gehiago goten gara mutilak baino. Orduan, elkartasuna antolatzea eta espresatzea, komunikatu alizatea bakarrik, ostia, begira gaur hau eta hau egin didate, karo, eske sarri zindio senyori kontatuz, eske ez dago pertsonarik. Orduan, karo, orduan, nik egingo nuke, edo pentsatuko nuke, edo beraiei galdetu da, ze kanal, sortu aldira ahalduntze hori emateko, ez? Ikuspegi guztietatik, hau da, osasunaren autogestioa behemoteko. Argi dago, da, gorputzaren, beraik dituten, zure gorputzaren kontrola izugarria, gorputzarena, borondatarena, hau da, zure mugikortasun fisikoa, likadura, ama izan edo ez, behin esan duguna, ezke, oso zaila, da, amatasun ukatua, hori bai dela invisiblea. Hori bai dela invisiblea, eta oso zaila da. Kartzelan ama izatearena, ez? Orduan, ez, nola bilatu, nola gine prozesuak, ba, egoerra horri buelta emateko. Ez azken finean, ados nago, espetxe sistema aldatu behar da, ez? Baina, bueno, badakigu be prozesu horrek, baina nola bait, ja gaur egun preso daudenekin, galdetu hau, ez? Eta, ez dakit nork egin behar duen, ez? Baina, lagundu antolatzen, saretzen, kalean egiten dugun bezala, eh? Kalean gure artean saretzen gara, eh? Eta gure artean alduntzen gara, ez dakit, eh? Espainiar Estatuan badago espetxe batean, talde feminista bat sartzen da, eta egoten da emakumeekin, orduan antolatzen dituzte, ba, batzutan janaria eramaten dute, edo beste batzuetan da, haiekin hitz egitea, edo tailerrak egitea, ez? Orduan, nik bai uste dut oso importantea dela espetxetara sartzea. Claro, espetxetara sartzeko, pues, asmatzen ditugu elkarteak, edo baina eta talde feministak bai sartu behar gara espetxetara, jendearekin hitz egitera. Zer egia da, preso politikoen kasuan, elkartasun hori antolatu daukagula,
daukagu kriston sarea, Euskal Herrian, eta gure artean ere bai, eta espetxe batera bagoaz, eta beste preso politiko bat badago, ja lotura badaukagu. Osea, nahiz eta ez ezagutu lotura badago gure artean. Eta ez gara bakarrik sentituko, baina sozial asko bakarrik sentitzen dira, inkluso haien artean sartzen dituzten laguntasun harremanak, ez dira laguna eta laguntasun harremanak, dira askotan interes harremanak. Orduan, bakarrik sentitzen dira, eta haiei ere bai erakustea, bizi duten egoera konkretu bat, dela honengatik eta honengatik, eta horretaz hitz egitea, osea, askotan behar dena da entzuten zaituen norbait. Osea, ez da gehiago behar. Eta orduan, horretaz hitz egin eta kokatu, osea, bakoitza edo baliabideak eman. Osea, batzuk igual behartuko dutena da irakurtzen ikasi, eta gero emango dizkigun baliabide batzuk, eta igual joango dira hartzen, ez, botere hori. Orduan, ikua izte du sartu behar garela espetxetara barrura. Eta gero hemendik, osea, guk individualki egin alduguna da, osea, indatzi, egon, bizitak egin, eta askotan igual beldura ematen digu, eta piko urte edo gutxi dago edo baina, ez, espetxean dagoen pertsona baten gana, nola jago naiz bizitan ez baut ezagutzen, ba, gauza asko dituzu kontatzeko. Osea, edozein bizitza delako interesantea, eta harreman horrek, kanpoan dagoenak barruarekin, osea, osatzen den harremana hori edo nork eskertuko du edozein bizitutan. Eta bai oso importantea dela, ba, bai idaztea, zein bizitak egukitzea, ezinbestekoa da, ez. Nik uste dut azkenean ezinbestekoa dela kanpoarekin daukasun harreman bakarra hori delako. Eta herriarekin daukasun kontakto bakarra horrek eman aldotulako. Edo gutunak edo bizitak. Eta esan duzu babesa daukagula. Bai, nik uste dut gari baten babesa handia genuela. Orain, hainbeste urte pasatzen duten jendeek gero eta gutxiago daukate. Eta ja ez da ezoizkoa kide bat, kolektiboko kide bat bizitarik gabe geratzea. Lehen ezin pentsatzen genuen kolektiboko norbait bizita gabe geratzea asteburu baten. Gaur ematen da. Eta gaur ematen da ez kasu baten batzutan. Orduan, ni horreri bai buelta bare bat emango notzela eta pentsa eta zerbait egingo nuela, ez? Ze nik kidearekin egondu naiz eta kide nahikotzu bizitarik gabe pasatu dituzte ez asteburu bat eta ez bi familia etorri hartio ez dute bizitarik izan edo beraien pekulioa ez da heldu jaboia eta ez dakitzen erosteko esan nahi dut gurean ere ez bakarrik sozialak bakartuak edo familiaren babesa dutena gurean ere ari direla bat kasuak gertatzen ez eta niri horrek gaur bai larritzen dago. Gero, aparte hori nagozuna goela, gero garbe baita gauza batzuk aldatu barko ziren, ez? Arremantzeko era bai, ez? Bueno, oso argi da ekarri da, eta hori oso importanta dela, baina hau da, sarri bakarrik egiten da arreman pertsonaletatik, ba, ez, olako gauzetaz, ez? Gua didez, ba, zendenean bakarrik eta kasualitatez bakartzen mazuten kide bat zan eta zan guzti honetaz, bueno, guretzat asko hitz egin dugu da, emakume bezela, sentsazioak ez dituzu identifikatzen da karo, nizari hori herriko jendeari kontatzea oso zaila egiten zitzaidan edo, bueno, gero kontutan izan dabe hori, ez, karo gutunak, bisitak, kontrolatuta daude, kartzelara sartzea, asoziazio bezala ere oso txita da, Espainiako kartzelako oso txian dira ere, eta oso zaitasun hori daudela, ez? Baina sarri horretaz gain daude ere mito asko, ez? Mito asko, tabu asko, eta emakumeen artean be bai, eta, karo, horiek ez badira apurtzen be, sarri harreman horiek, sare horiek, aldutze horiek ematea be, nik uste dute zailagoa dena, ez? Eta ezkein finean ez dakit, ez? Bizi dituzu nahi bat ba, kontra esan ez dakit, ez? Ba, nahi bota ditut batzuk, beste asko, hau da, ez da errezena bizita bat etorri berrogen minutu kristalarekin, eta zer moduz da zuk kontatzea hori, ez? Azken finean, esan duguna, bakoitza doka bere entornoa, eta ez dakizu zure inguruan bezala jasoko den hori. Ez, erabaki batzuk batzutan ez dira ondo jaso izan, ez? Baina ikatzen duena ama izatearen nahi du ez, ba ingurua zelan bizi izan nahi, edo ez dira gantzuk ez dakit. Eta ero, nik ide mutilezkoekin ere uste dut, garrantzitua dela zesarri, ni neu be kolektiboan sentitu izan dudana da,
ez ulermena mutien partetik, ez kokatzea, gurutien eukan berezintasun eta problematika hori, eta beraz harri zure mugimendu barruan ere bakartasuna. Bakartasuna, eta uste, nahiko adibide daudela horretaz ere, ez? Borondate guztiarekin, maitasun guztiarekin, baina, mugimendu politiko misto guztietan bezala, kolektiboa bera, mugimendu politikoa, mistoa, eta orduan hor nik uste ere, prozesu feminista bat edo, enaiz bertako kide, orduan orain ikzin dute proposatu lako hori, baina nik bain, galdetuzkero bertako emakumei, agian ez dakit, ez olako gauzak be, nahiz eta nik uste dut praktikan egunero egiten da. Osa, lan hori egiten dutela kolektiboko emakumeak, ez, baina... Zentu horretan igual ere, garrantzitsua izan daiteke, kanpoan ematen ari diren ez da behilak, garrura sartzea, ez? Azkenean ez da bakarri zuzatzen zuna gutuna eta harreman pertsonak, oza, hemen feminismoaren inguruko ez dakiz ez da behilak manten ari gara, eta igual bakoitzak ere bai bere pajeoa egin du, ez? Hori ere espetxera sartu. Espetxera sartzeko, zirrikituak bilatu beharriko ditugu, baina, oza, nik sartuko nituzke. Edo, aipatu duzu orain, prozesu feminista bat abiatu beharko litzatekela kolektiboan ala ez. Ezker abertzaleak bai abiatu izan du, ez, aspaldi prozesu feminista bat. Eta hori espetxetara heldu da, oza, hitz egin da horretaz, askotan gukauki dugunean, eta patiotan beti hitz egin da horretaz, ez. Edo orain gaude prozesu batean sorturena hitz egiten da, helburu estrategikoak ez dakizet, sartu dizkiete ere bai, horretan inguruan ez tabaiatzeko gauzak, bai, igual interesaratzen zaie kanpoan ze ez tabaia ematen ari garen, oza, azkenean, ez gehiago sentitzeko, sare hori egiteko, edo... Elikatu. Azkenean elikatu egin da, dira. Presoak ez daukate kalean ditugun medioak elikatzeko, eta politikoa baldin badira, zerbaiten atik da. Eta elikadura hori gure esku dago, guk elikatu bat ditugu. Bestela, ez dauka zentzurik. Hor, daude, itxiak, ez daukate ona etortzeko aukerarik, ez daukate sortu prozesoan parte hartzeko aukerarik, ez daukate herrietan zer mamitzen den jakiteko aukerarik, ez baitugu guk elikatzen gozes edo politikoki hiltzen hasten zaizkigu, ez? Eta nik uste dut oso garrantzitsua dela. Oso garrantzitsua da jakitea, harreman tantunalak bai, baina harreman politikoak ere. Jarraitu behar ditugula mamitzen, jarraitu behar ditugula haiek elikatzen, eta haiek parte izaten. Pentsatzen dugu parte direla, bai, baina parte dira informazioa bat ema diegu, eta beraien informazioa eta beraien ekarpenak jasotzen behar ditugu, bestela. Ez dakit nuan ustartuko ditugun gero, ez? Zara, digarideez, kartzelan, militantzia politikoa nik, nire kontzientzia feminista, nire kartzelan egin dut, kartzelak egin dut, eta kartzelako sistema izan da horren parte. Baina hor behar izan dituen tresnak, eta kriston egarria izan duen adiz mugimendu feministarena, kriston entzunea. Eta bueno, baina azkenean, nahiduenak bilatzen ditu bila zerrikitu eta ez dakit ez, antolikatzen zara ez dakit zelan, baina hori izan zen, ez? Eta nire militantzia, adibidez, oza, zei urte horiek izan dira, zea feminista sortu diartenak. Oza, horra egin izaten nuen. Ez da bakarrik kartzelaria horre egiteko, zino, handuntze hori eta, oza, ez da, uzkin dela, ez dakit ez, askapen bat ere, edo... Ni horrekin, jasen ez nire jakiz izan du ditut, lehen espetzen aldian, bigurtu segotu nintzen, eta ez neukan alabarik, eta bai, elikatzen nintzen edo zirrikituak topatzen nintuen politikoki elikatzeko eta jendean izkatzen nion informazioa eta jendean izkatzen nion behar nuelako zer mugitzen zen, zer ari zen sortzen, zer ari zen egiten jakitea, baina ordea aurra izan nuenean ate denak itzitan dituen. Gutun denak informazioa dena zen aurraren inguruan, aurraren jostagiruak, aurraren fanpinoak, aurraren marrazkiak. Ez dakitzu, de repenteak, enintzen existitzen. Ez egoen ainoari. Zegoen ama bat, eta duan amari, fanpinoak, marrazkiak, eta ditzen... Kalean ere kalean. Zuten duen baina zer gozatzen da, non desagertu da zer. Bueno,
pixka luzatu egin gara ordutik, baina zerez izan duerakoan gaude, irekiko txanta orain zuen galderei erantzuteko. Ez da, kitola batan batek zerbait komentatu nahi du, no? Norbaitek badauka galderari bat, zerbait da komentatzeko gogoa, agian pasatu zegoen gairen bat, edo utzi dugu gora horretu gabe. Ez badago galderari bat oso zehatza. Ez dakit ze urtetan egon zaite, zeren urtez berdinetan egon zaite, baina Zapateroan garaietan Dirección de General Penitenciaria edo salsa horretan zegoen emakume bat, Mercedes Galdizu. Nabaritu zen, zeren, bueno, gainera hau zetorren esker muturratik, gazte garaian esker muturreko taldean, movimiento komunista, uste dut militante izan zela eta horrela, eta gainera zuzenbideen sartuta, taulako kontutan sartuta, zergatik horretik lasiko eskin jarri zuten hor. Eta nabaritu zenuten aldaketara edo, zen bueno, hau saiatu da kartzelak berritzen, esatako Iruñeko kartzela horri esker daukagu, Iruñeko kartzela berria zen egun. Martutenekoak gelditu da hor, digurik gabe daudelako eta hor, berritu gabe, baina nabaritu zenuten aldaketa urte horietan, zen hau egon zen iruzpala urte zuzendari bezala, emakume hau. Oso balorazio txarra egin da bere kudeaketarena, ez da? Ose, aziran esperantza txiki bat basagoen, igarai horretan denbilen Cesar Manzano, zarek ezagutzen zuen, meguko dugu ikerlaria bere ikerketa taldean egoen, da hauek ezagutzen zuten, eta bueno, ba, nolabaiteko esperantzak bazituzten zerbait egin zezakela, edo bueno, bere asmorrekin azere zela, baina bueno, azkenean sistemak bere alako batean jan zuen, eta erabaki oso gogorrak hartu zituen momenturen batean. Ja ez dut oso ondo gogoratzen zer, baina egon ziren erabaki batzuk oso gogorrak izan zirela. Eta eskerrik buruko jendea estatuan asko decepzionatu zutena. Ni gaitorekin kontatu duanaren erdia gaitorekin dut. Izan da. Eta gara espetxeak ere egitzea, ba, bueno, azkenean sistema berdina egite bat dugu zu, eta espetxeak, azkenean enpresa amerikar berdinari ematen badin badizkiozu espetxe guztiak, ba, enpresa amerikar horri zeforra. Baina presoen eskubidei dagokionez, aurrerapen gutxi, ez da? Bera izan zen pixkat, zabaldu zuena biztinen kontuarena, eta, bueno, bazirudien ebaldeario batetara eramaten zutela jendea, ez da? Osa, delitua burutu eta, bueno, instalazioak erakusten, da nola baiteko aperturismo kutsu hori emana izan ziren, baina azkenean, ba, ez ere zen, geratu zen.